Begira nola sartu. Epa! Kaixo, Raúl. Hori da paperean sartzea. A ver, nik genuen espero. Nik genuen espero. Baina ez zaitu harritzen. Ez, nau harritzen. Nik genuen espero, baina nau bat ere harritzen. Raúl, arratsaldeon. Argi dago gogo zaudela, ezta? Bai, oso gogotsu nator. Bai, Altsasuko inauterietako batzordeko kidea zarazu, lan asko? Ba, duela 10-15 urte, hasi nintzen, eta, bueno, egon naiz urte askotan laguntzen, inauteria antolatzen eta bar, eta, bueno, gogotsu. Eta, zegiro dago gaur herrian? Nola dago Altsasu? Herria dago, azken egun hauetan ja somatzen da, jendea dagoela, irrikitan ja janzteko, eta somatzen da ja herrian bertan, kriston giroa dagoela, eta, bueno. Ze, Altsasuko inauteriak parte hartzailea dira, ezta? Jendeak parte hartzen. Oso, nik uste dut dela ezaugarri bat. Dela oso parte hartzailea, ez? Txikiak janzten dira, helduak, eta denetarik oso parte hartzailea da. Hori da ezaugarri bat, nik esango nuke. Jai batzordeak, zuek bereziki antolatzen duzue astearteko eguna, ezta? Hori da. Hori da eguna handia zuentzat. Hori da, berez Altsasun ospatzen dugu igande hontan, hori da txikientzako bideratutako inauteria. Asteartea, inauteri rurala, hori guk antolatzen dugu, eta gero hurrengo larun batean piñata eguna. Baina bai, batzordeak berez, prestatzen du batez ere asteartekoa. Eta noiz hasten dira, festak? Festak, noiz, igande hontan hasiko dira. Igandean hasiko dira, ja. Zer izango da igandean? Igandean hori, txikiei begiratutako inauteria da, eta hor, egongo da musika, egongo da txokolatada bat, eta, txikiak arratsaldetik aurrera hasten dira jazten, eta, giroa sortzeko eguna proposa. Txikiak ongi pasako dute eta gurasoek ere bai. Hori da. Konta iguzu astearteko eguna nola biziko duzuen goizetik hasita? Ados, asteartea berez, ospatzen da, dago puska bilketa bat, goizean goiz geratzen gara, hori bai inauteri batzordearekin, gazta asanbladearekin batera antolatzen dugu, eta ja janzten gara, eta joaten gara herrietatik janaria bila eta bar, eta hori nahiko polita egoten da. Gero, normalean egiten da, bazkari herrikoi bat, aurten egoera dela eta ez dugu hori egingo, baina normalean beti dago herri bazkari bat, eta gero, atxaldean berez ere irudikatzen da ere txikientzat olako inauteri desfile bat, nolabait esateko, non momotxorro txikiak janzten dira, eta bestelako pertsona txikiei begira, eta gero helduentzat, 7 erditan, ja hasten gara momotxorrekin biltzen gara, Altsasuko leku batean, eta jartzen dugu odola eta hasten gara prestatzen guztia, eta hortik buelta bat ematen dugu Altsasuan zehar, eta bukatzen dugu herriko plazan. Raúl, dena den momotxorroak dira agian ezagunenak edo, eta gaur momotxorro ziantzita etorri zara, baina ez da pertsonaia bakarra, gehiago ere badira? Hori da. Badaude bestelako mozorroak, ez? Hala ere uste dut lehenik momotxorroak ikusi behar ditugula. Banaka. Zein da momotxorroa? Zein da zure jantziaren, gaurko jantziaren historia? Historia da berez, galdu zen, Euskal Herri leku askotan ere, momentu batean galdu ziren, galdu ez, debekatu ziren inauteriak, eta momotxorra da berez Altsasuko pertsonai berezia, berezko pertsonaia da, beste Euskal Herriko beste herrietan, olako pertsonaiak ere gure ganatu ditugu, baina momotxorroa eta maskarita berez dira propioak, Eta, momotxorroak da, hor ikusten dena, dauka narru bat, ardi narrua, eta horri lotzen zaio, saski bat dago, narrua lotzen dugu horri jartzen diogu adarrak, normalen dira behi adarrak, eta dauka ipuruko bat, hemen aurrean, horri zaldi zurdak jartzen zaizkio, eta gero, lotzen dugu zintzarri batzuk, hemen zorbatan daukadana, eta gero, sarde batekin, hasten gara jendea izutzen eta bar, Gero daukagu olako izaraz egindako mantala bat, eta hau egiten duguna dela 7 erdietako hitzordu horretan, egiten duguna dela odola hartu,
bota aurpegian, bota zera besoetan, bota mandarra eta ateratzen. Baina odola, benetan odola. Bai, txerri odola da, ez gaur ezin izan dut ekarri, baina... Oso. Eta zemat animali, ez da? Beia, ardia, zaldia, txerria... Denak batera hor, eh? Hori da, nik uste dut, Oierrek aipatuen bezala, hau da, nik uste dut, rito pagano bat, eta azkenean inauteria dira horretan daramatzete, ez? Esan dute, nekazaritzatik hartutako elementu guztia daude, hemen bertan, ez? Eta benetan egiten dena, dei bat, nolabait esateko, udaberriari etortzeko eta negua ja pasatzeko eta ozta oparo bat izateko eta horregatik dira elementu guzti hauek oso ruralak, ez? Raúl, irudi batzuk ikusiko ditugu. Hementxe, Altsasuko momotxorroak. Benetan ikusgarria, Egia da, ni bertan izan naiz, behin, eta benetan ikusgarria. Eta beldurgarria pixkatxo bat ere, bai. Bai. Benetan, dira, nolabait esateko fustigadorea dira, esan dute. Nahiko bortitza dira, eta bai, hor daga, zera kutsu hori, ez? Badu. Eta zuek aratuzteak eta zuek odolusteak. Bai, gutxi gora bera. Dena den, ez dira momotxorroa bakarrik, personaia gehiago ere badaude. Hori da, 80. hamarkadan hasi ziren Euskal Herriko beste puntutan bezala hasi ziren inauteria berreskuratzen eta orduan pertsonaiak ere inkorporatzen ziren. Lehen maskaritak aipatu dituzu? Hori da. Maskaritak ere berezko pertsonaiak dira, ados, eta hor dira nahiko lotuta daude, daukat ere izarazko bezalako zehozer ere, hor agertzen dira, horiek ere dira berezko Altsasuko pertsonaiak, eta horiekin batera badago akerra, badaude sorginak, Juan Tramposo ere bai, ez da? Juan Tramposo, ziripot bezalako pertsonai bada, txerri bat irudikatzen duena, azken finean, eta oso lodia dena eta bar, eta hor dago Juan Tramposoa, eta gero ere egon dira, azken bolada honetan ere pertsonei batzuk inkorporatzen ere, adibidez Gazta Asanbladak proposatu zuen matxingaiztoa ere, inkorporatzea, eta nik gero eta gehiago ikusten dut jendearen partetik, hori da akerra eta sorginak, eta jendearen partetik ere inkorporatze hori, irudimena lantzen da, eta jendea mozorratzen da, hartzen ditu olako elementuak, eta ateratzen da mozorrotuta. Eta nik uste hori oso importantea dela. Dena pertsonaje, eta denak oso lasaigarriak. Denak oso lasaigarriak, bai. Altsasuko herria desiratzen dago, ez da? Bai, somatzen da, herrian bertan somatzen da kriston giroa, eta somatzen da urduritasun hori, ez? Gaude urduri, gaude deseatzeko presia janzteko, eta bai, hori da.